Kaixo, egunon. Hemen kuadro txiki bete egin dut. Eta nundi norako bat dugu zuzentzeko, nola ikusten dituzten gauzek badierazteko, ez? Ze gertatzen zaigu gizakioi gertatzen zaigu gaudela galera baten. Orduan, galera hortatik ezin dugu zuzen ikusi. Orduan, gauzet danataz dago nahasketa handi bet. Ez nahi sartuko gauze atal txikiletan hola, albaldin ba, ez nahi sartuko, eta ingoet orokor bat ikusi. Garrantzizkue dana agertzeko momentu honetan, eta nire gaie agertzien edetan gai horta egoteko. Bi joera daude, hemen, bizilen gauzetan, bada zientzilekin ulertzen den hori, eta besti da dogma edo sinismen baten egotie. Eta baita ere gizartie da gehiago zientzi baten egileen benetako bile eta benetako horta edo dago sinismen eta dogma baten sartute. Eta gu bakoitze ere alaxe gaude. Eta orduan, ze ezaugarri ditu. Zientzileak libre eta agirilen agertzen dela. Zientzi zale batek bestie libre usten du bere adierazpenetan. Eta gainea agirilen nahi du gauze egitie, danantzako dilako. Zientzile esan moen dugu behit ere jakintzi dela. Jakintza beha da zientzile da. Gauze bat ezagutu eta ezagutzen jun. Eta hortik bidi da, helburure bai, bidi eta helburu dana bat da. Zer da ba, dalako egile aurkitzen jutie eta gauzetan nahi topatzen jun bere eskotasun hori izango genduke. Eta bestela da dogma baten edo sinismenin egon. Eta dogma eta sinismenin dauden denak nahi dute gauzek lotuta izan, era batea, eta gero eskutugu egote, bat emate garen gehiago dauke, zeuze jakiten emaik june gara, zer gara bat, inozo batzuk ez jakinen bizitzeko, hemen bai. Hemen bizian apetatzen du jakintzi daula ez dakit nun. Jakintza handao nun baitzen, nor behengan ez. Eta egile dana da bakoitze dakilela zer dakilen da ez dakilen. Da ez baldimaki batek zer dakilen o ez dakilen. Ez dakinen dago galera hortantxe bizidea. Galera hortantxe. Gaina ere inozutzat eta gizajotzat eta gizaxotzat eta gajotzat tratatuz elkarri eta gizarte honek olaxe ezi iten ditu umiek ere. Ezi. Uste zu gaurko umeek irakasli gainditzeko gai izango hiela? Ba ikusite nola lehengo baten tokazitzaten olaxe zehaia urtin bukaeri eta pertsonak, eski gazteko eskor heldu eta zebiltzen hor kanpun eta ino hau beholartza eta zeitu nazizan irakasle bat ezaten zertan nahi zan, ikuste zan, etzegoela batakoz beste bat gizakion hartin hon berdune, baina baleik oin digen hola kontrol horrekin egotie. Eta iruit pentsatzie hori zuzena dela, harrigarria. Galera ontatik inberdana da gehiago zientzire jo, dakigunea jo eta dakigunetik osatzen jun, eta gizadile osatzen du danon artien, dano jaio gea bizitzeko, eta izate honetan bizigea, izen hitzearrakin, izaera bat badugu danok mundu osu ezotzea ekarre honin. Azte gukara honetan ere, Taiwaneko batzukin egon naiz, mandarin oso zaharra etxetzen dutenak, eta joko baten hasi ginen hitzekin, eta ikusten die gauze harrigarriek. Naiz hartuko gehiago hortan. Zergatik, hizkuntzi edalako tresna gure ikuskera guztile osatzeko. Eta hor datza gure hizkuntzien, euskerien balio. Zergatik, eamaten gaitu bere osatze hortan, mila aldiz esaten dut eta beti ere oinizea esanengo berriz, nahi kuda ikustie
izen ordainek eta aditzen nola dazken osaute, oie danak ateatzi da, izen danak idatzite jarri eta danontzako baliagarriek izen. Eta beste hizkuntzekin konparatu, ikusi, eta ikusten dina dire, ikaragarriek agertzen azte, ikari ematen duten kontuk, ikaragarriak. Eta hor, amen dago gakue. Honek ematen gaitu, gizadien izaerara, hizkuntziek eta euskeri ematen ditu. Zergatik, hemen galeran gaudelako, eta erdera. Galerien izena da erdera. Eta gaur egun, naiz de euskeraz itxetin egon, erdarako ikuskeri sartuta dakegu, erabat. Eta orduan, itxutute bizia. Hauxea kontue, omen jumordu sakontzen, eta joko hontan beti gaude, zea enei sinisten edo zer dakit, hortan bakutxe da jakin behar dune. Bizile behar ematen digu bakutxe geure aukerie, ez jakineo jakintzu izeteko. Eta aukeratzu duenak ez jakiti eta inozo izetie, horixe ematen dio bizilek. Eta gizarte guzti hau, hainbeste dukite, olako gizajotasunen bizitzie eta gajotasunen bizitzie, da geuk eskatze dueleko olako izetia. Hortaz jabetze ganin, hastiak pixke libreo usten beste guztiek, neure libre izateko, agilen gauzedonak ez ibili eskutun eta egoki dira baten ibili, orduan bidea helburu bihurtzen da, eta orduan bai oso zientifiko bihurtuko behala. Zientzile bakutxen ganda olako. Ez da balioun, baina nire izan berra zenditzet eta honein nahi nez. Egun hona izentzen zazuela eta aurrera.